Argi daukagu ere bai fundazioak ze proiektuak sakondu behar ditu, proiektu sozialak, heziketaren proiektuak, baloreen proiektuak, eta hau beste bat da, berria. Zuk esan duzu moduan Bizkaiko Foru Aldundiaren eskutik eta oso gustora. Umeentzat, heziketaren inguruan eta baloreen inguruan eta bai kirolaren inguruan. Niretzako plazerra da, zelan eta Bizkaiko instituzio importantenetariko bi, Aldundia eta Atletikek batekatzea, sinadura bat zertarako. Azken finean guk ikusten duguna da, jartzen dugula, importantea dan zerbitzura jartzea, importante iristen duguzan zerbitzura jartzea, umeak, Bizkaiko umeak. Eta umean baloreak. Atletikek baloreen hori oso ondo erreflejatzen dau, eta guk nahi duguna ere umeek balori eukitea, lankidetza, esfortzua, dibertsinoa, eta eskola kirola zerbait badan hori zen behar da. Baloreen partekatzea eta baita ere dibertsioa.